2050erako Debagoiena eskualdea adimentsua, inklusiboa eta klimatikoki neutroa izatea. Horixe da Debagoiena 2030 garapen iraunkorrerako sarearen helburua. Etekimenaren gobernu batzordea osatzen duten 13 erakundeek hitzarmena sinatu dute gaur goizean Eskoriatzako Ibarraundi Museoan egindako ekitaldian. Lurralde, eskualde eta herri mailako erakundeak batzen ditu ekimenak, baita sektorei publiko zein pribatukoak ere. Elkarlanaren bidetik gainean ditugun etorkizuneko erronkei erantzutea da denen asmoa. Bizido kontekstu nahiko nahasi bat, kontestu nahiko konplexu bat, eta segurutik atzetik bizitzeko, lan egiteko, gizarte antolatzeko ditugun, eredu horrek, ditugun lanabez horrek, sortu egin beharko ditugu berriro, ezta? Nolabait guk esaten dugu, olatu sortzaile, olatu eraldatzaile berri baten beharra badukila gaur eguneko gizartiek. Eta horretara dator Debagoiena 2030. Pixkat hori, mugimendu hori, berriro elkarrekin aktibatzera. Garapena, inguruarekiko konpromisoa, komunitatea, bizitza, lankidetza, hainbat arrazoi aipatu dituzte erakundetako ordezkariek D2030 sarearekin bat egiteko. Kooperatibak ADN-ean daramagula erantzukizun sozialaren konpromisoa eta gure komunitateak eraldatzeko nahia. Hor, gure ibilbide historikoak ezagutzen dituzuen guztiok, badakizue hasieratik hortan murgildu garela. Debagoieneko mankomunitatea da Baiara muan elkarketan gaituen administrazio publikoa eta bertan egon beharra ezinbesteko apetza gisaku. Diputazioaren rola sare honetan hortik jongo litzeke neurri batean. Ez hau da, lotura horiek bilatzea eskualdean egiten danetik lurralde mailako beste proiektuekin konexiore bilatuz. Mundu aldatzen doa eta eraldaketa honetan, hemen jada dagoen eraldaketa honetan, instituzioak izan behar gara bide lagun eta tokatzen zaigun nolabait prozesu hori erraztea. Goienaren kasuan, komunitatea izango da proiektu nagusia, komunitatearin nahi dotzagu emon hausnarketa bat, pentsamentu bat, buelta batzuk, eta hori berri dobe eraldaketarako oinarri moduan hautatu. Hitzarmena gaur sinatu duten arren, sarea 2019tik dabilen lanean eta orain arte egindako ibilbidean hainbat eragin eremu identifikatu dituzte. Lanaren etorkizuna, energia, mugikortasuna, elikadura sistemak, hezkuntza, ekonomia zirkularra, inklusioa eta komunitatea. Eragin eremuak identifikatu bakarrik ez, 14 proiektu edo prototipo ere zehaztu dituzte dagoeneko. Besteak beste, Ibarreko antzerki eragilekin Debagoieneko antzerki plataforma sortzeko proiektua. Energia komunitate berriztagarri bat edo batzuk sortzeko Goienerrek sustatutako egitasmoa, edo Mondragon taldearen ekimenez, industria ingurunetarako ikaskuntza soluzioak garatu gura dituen prototipoa. Sareari eta abian jarritako proiektuei buruzko informazio osatua estreinatu berri duten webgunean ere badago eskuragarri.